Paindela está aqui ia o kita marute guri Elisa tako ardura dune tako patek itzigin suen guri kin euskal riari burus eta situ bati ambai hindu sigun euskal rida huatako eta sieran esan geniones es niela Juanro sereneta es baik kenekien ser euskal riari burus ein suseneri es kenekien existitzen sella ein suseneri di tolosan basa goen talde evangeliko chiki bat eta aiek guztiak euskaldunak eta euskera sigiten zuten eskero geukere euskera sigingo genuela erbaki genuen. Banekien euskalter iro Juan Behar Nuela eta hain zuzen ere zein urtetan mi federaziun telarobeta Malawian hasi nintzen Tolosako aitzol euskaltegian euskeraz ikasten bai. Eta handik laurtetara erbaki nuen ega egitea. Tolosatik hogeita bost ikasle Juan ginen donostida ega egiteko eta gutako poste bakari kanditu genuen lehenengo satia eta guztio kanditu genuen bigarren satia. Gelatik auletik aterbehar duzu eta bertako hindiarekin derigorrez itzigin behar duzu. Nola edoala. Ez da nahikoa bai esan dizudan bezala aditzak, izenak, berdioa eta hori guztia, hori ikaste ez da nahikoa. Nola edoala. Erbilik behar duzu kalea. Egunero zeuzer irakurtzen dut euskeraz, egunero zeuzer idazten dut euskeraz, egunero zeuzer ikusten dut euskeraz, urtero joaten naiz Euskal Herrira. Parte hartzen dut Durangoko disko eta liburua sokan. Zeuzer agitaraten dut euskeraz eta azokara bermaten dut bai. Noski baditut lagun pio bat Euskal Herrian eta aie noski bisita egiten diat eta horrek ematen dit noski euskeraz praktikatzeko aukera handia. Saiatzen naiz nire bidelaria laguntzen euskeraz hobeto hitz egiten. Eta bai zentzu horretan bai irakaslea naiz. Baina ez da zer giro akademiko hutsa. Zure bidelariaren laguna izan nahi duzu. Eta berez gertatzen da. Nola hitz egin norbaitekin eta ez bere laguna izatera ez iritsi, ez inezkoa da. Bai, adiskidetu naiz guztiek eta aiek.